Argi dago Txutxe Arangurenek playoffak buruan dituela, eta horren ondorioz, azkeneko 5 fitxaketa berriak 11koan zelairatu ditu. Atzealdean, Tati, Gorriaran, Fuertes da Gerardo eta Zelaiardian, Oskar. Ez da izan beste munduko partidua, eta Alabesek izerri asko botagabe irabazi egin dio Logroñez taldeari. Hala ere, aurreneko aukera Logroñez taldeak izan du, baina Erreixarrak ez dira fin ibili azken metro hoietan. Aurreneko 45 minututan izan duten aukera bakarra, eta jokaldi horren ondorioz kornerra atera Erreixarrek, eta Alabes taldeko atzelariak ezin izango dute baloia urrundu, eta horren ondorioz Marinek bikaina aprobetxatu du, baina bere jaurtik eta oso ondo gelditu du Tito Atezainak. Orain erasoan Txutxe Arangurenen mutilak. Pase bikaina Musti Mujikak koordinari, honek erdiratu, eta azken unean atzelari Erreixar batek baloia kornerrera bidali du. Eta kornerrak ez du ondoriorik izan. Partiduko protagonista nagusina Ruiz Campo epailea izan da. Leoneko epaileak 9 txartel erakutsi ditu gaurkoan, eta benetan negargarri ibili da arratsalde osoan. Irudietan erasoan Alabez Oskarrek erdiratu eta atzelari Erreixar batek kornerrera, eta adi jokaldi honen ondorioz etorriko baita Alabesen aurreneko gola. Musti Mujika kornerra atera, Juliok ezin urrundu eta Oskarrek modu horretan bat eta hutsekoa ezarri du markagailuan. Konpostelatik etorritako jokalariaren aurreneko gola Alabes taldearekin, eta nola ez, poza bere kiden artean. Hor errepikaldia, Musti Mujika kornerra atera eta badirudi Serranok falta egiten diola Juliori eta horreitik ezin izan duela urrundu baloia, eta Oskarrek bikaina aprobetxatu du bat eta utzekoa jartzeko markagailuan eta armailetan zoramena. Berriz ere erasoan Txutxe Arangurenen mutilak Fuertesen pase luzea Gerardori, baina honen jaurtik eta pasea bikain geldituko du Julio Atezainak. Hor Gerardo Kartagenatik etorritako atzelaria. Eta 38. minutuan etorri da Alabesen bigarren gola. Jokaldi horretan epaileak penalti adierazi du. Serranok baloia erdiratu eta badirudi atzelari Erreixar baten eskuan ikutu duela baloiak. Hor errepikaldia eta badirudi Raúl Pérezen eskuan jo duela baloiak. Penaltia Musti Mujikak jaurti du, osta, baina baloia saretara bidali du. Ia, Julio Atezainak jaurtik eta gelditu egin dio. Zumarragakoak azken 2 partidutan lago egin ditu, Uleran 3 eta gaur 1. Honen bestez, bukatu dira aurreneko 45 minutu. Eta bigarren zatiko 3. minutuan, Carlos Laserasek aukera paregabea galdu du, baina bere buruka da, desbideraturik joan da. 27. minutuan aldu da, 3. gola, Joseba Agirrek Serranori pase sakona, hauarean barneratu, eta bertan erori eginda. Leoneko epaileak ez du zalantzarik izan, eta penaltia adierazi du. Logroñezko jokalariak haserre. Orduzue jokaldiaren errepikaldia eta badirudi atzelari Erreixar batek zangoa sartu diola Serranori. Carlos Laserasek modu horretan baloia zerretara bidali du eta 3 eta hautsekoa ezarri du markagailuan. Aukera asko galdu ditu gaurkan aurrare Gipuzkoarrak, baina penaltiz ez du hutsik egin. Eta irudiotan, zuri-gorriek egin duten jaurtiketa bakarra bigarren zati osoan, David Ruizen jaurtiketa horri erantzun bikaina eman dio Titok. Honen bestez, amaitu inda partidua, Alabesek 3, Logroñezek huts. Naiz eta joko honik ez egin, Txutxe Arangurenen mutilek 2 puntuak lortu dituzte. Eta nola ez, lehen postuan jarraitzen dute sailkapenean.